Koldobika Jauregi. Natura, sorkuntza eta komunitatea. Antonio Casado Darrotxa naiz eta aurkeztu nahi dizuet uda ikastaro berezi hau. Ez da ohikoa, aurten egingo dugu, Urmara Museoan eta hemen, Miramar Jauregian Donostian, eta nirekin batera Elena Cajarabille, Urmara Museoko zuzendariak osatu du. Euskaraz eta gaztelaniaz egingo dugun uda ikastaro honetan, noski, Koldobika Jauregiren bizitza eta lana ospatuko dugu, aztertuko dugu, hainbat aditu eta lagunekin batera. Baina harago joango gara. Naturaren eta garapen komunitarioaren arteko zubiak, gaiak jorratu nahi ditugu. Urmara Museoa landagune batean dago kokatuta, herri txiki batean. Eta jorratu nahi ditugu, Koldobikak interesa zituen gai guzti horiek. Nola sorkuntza, artea, komunitatea uztartzen diren bere lan artistikoan eta gu guztion bizitzan noski. Horretarako, guztiz osoikoa den programa bat osatu dugu, 24 hizlariekin, 2 egunetan, goiz eta arratsaldez. Eta han, animatzen zaituztet programa ikustera, ze, adituak daude, museo zuzendariak, artistak, ikertzaileak, Koldobikaren lagunak eta kolaboratzaileak. Benetan, ezoiko jarduera izango da, eta ezoiko toki batean gertatuko da. Ze Urmarari buruz hitz egiteko Urmaran bertan egon behar dugu eta bertan sortzen den giroa ezagutzeko. Beraz, bigarren eguneko arratsaldea osoa bertan pasako dugu, autobusez joango gara eta itzuli, eta bertan biziko dugu Koldobikak eta bere ingurua osoa, familia, lagunak, kolaboratzaileak osatu duten esperientzia miresgarri hori. Beraz, etorri gurekin Koldobika Jauregiren unibertsoan murgiltzera.